Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurko lehenbiziko atalean, esneko behien inguruan solastuko gara eta horretarako Kaiku kooperatibako kidea den Aitor Almandoz gaztearekin egonen gara oharri zen eta berak kontatuko dugu nola aritzen den esneko behiekin eta batipat ere jeizteko robota erosi zuten joan dela 7-8 bat urte. Bere esperientzia kontatuko digu eta baita ere nola ez, bazken inguruan solastuko zaigu. Ondotik salto eginen dugu Labaienera eta bertan badakizue Zubialde Patxagak mintegia kokatzen dela eta Juan Gamiok azalduko digu pixka bat orain denboraldi bete-betean dabiltza, pixka bat frutarboloiek saltzen eta lurtik ateratzen eta bere lanak kontatuko dizkigu Juanek eta azkenik saioari amaiera emateko Garrarekin honen gara, bera Nafarroko Gobernuko mendizaina dugu eta badakizue Nafarroan mendi baso asko denez, tarteka basoieri etekin bat ateri behar izaten zaie, markatu behar izaten da eta egur hori saldu eta berak gutxora bera prozesu hori nola egiten den azalduko digu. Esan bezala, lehenbiziko atal honetan, Lekarozko Oharriz auzora etorri gara eta nirekin Aitor Almandoz dugu, bera abeltzain gaztea, pasadan astean 22 urte einak, eta badakizue berak ere orain dela ja urte batzuk erabaki zuen, bere etorkizuna baztanen eitea eta konkretuki esneko behieri lotuta, eta beti ere badakizue Kaiku kooperatibaren barruan dago Aitor eta bere familia, talaxe da ez, Aitor, esan dugu esneko behieri lotuta, nahi dugu esan, bizia hortik ateriaz, garbi zenuen ez, gaztetikan ez? Bai, txiki-txikitatik gustatu zait, etxean izan dut, beti ikusi dut etxean, eta betitik gustatu zait, eta nik uste garbi nuen aspalditik unten segitu nahi nuela, eta unteik bizi, eta aintzinet. 22 urte egin berriak, urte batzuk lanean ez, hemen? Txikitatik eskolati bueltan adibidez, atxaldetan, unetortzen nintzen, eta betitik izan du lotura hemen, behiekin eta nekazaritzakin, eta betitik, bai. Esan bezala, Kaiku kooperatibaren barruan zaudete zuek ez, aspalditxotik, eta pixka bat esnea Kaikuri saltzea eta kooperatibako kide izate horrekin, pixka bat eguneroko lan horretan lasaitasun pixka bat ematen du ere ez? Egiarran kusite inguruen ze pasten nahi den, egiarran tranquil gaudela, tranquil egoteko modukoa dela, gustora gaude momentuen, eta hoxe, ongi. Zuen lana, azken finean, lan asko izaten da ikuilu batean, baina zuen helburu azkenan da esnea atatze, ez? Kalitateko esnea eta kantitatea ahalik eta gehien ere, ez? Kantitatea eta kalitatea ere, zuk erran duzun bezala, nahi dugu produktu bat, kalitate handiko produktu bat atra, konsumitzailera kalitate honeko produktua jagatzeko, karo. Zuen esneko behien kasuan, ezagitazkean 10-15 urte hauetan, mejora genetika hor dago ere, ikusten duzue asko hobetzen joan zarela, zaila izaten da maila batetik goitu hobetzea? Saiatzen gara, genetikaz aparte ere, behien ongizatea, instalazioak, behiak zaintzeko manera hobetzen behien ongizatea gehien bat. Hori da, bereik ere ahalik eta gustoen egotea, eta gustora baldin badaude, normaltasun baten ere gehiago esne eta hobea emanen dute. Prezioa finkatzeko orduan ere, kantitateak beti ere badu zer esana, baina kalitatea baloratzen da asko, ez? Kalitatea baloratzen da, eta gaizki atratzen bada edo zerbait gaizki bali bada, penalizatzen da ere, orden gure esku dago, zenbata hobeki atra guretako hobe. Kalitate hobea atra guretako hobe da, Jeizteko orduan ere, beti badakigu, ikuilu arruntetan, egunean bitan, urteko guztietan jeitzi behar izaten direla behiak ez, goiz eta atxaldez, buru kopura handia izan da, denbora asko joaten da horretan ere, lotura handia da, eta zuek erabaki zenuten, zergatik ez, jeizteko robota ekarri etxera ez, erosi. Ertizun bezala, azken finean esnezko behiak arrolotu dire, egunero deitzi behar dire, egunero gomar da, eta robotakin lortu dugune da, libertade handixagokoa lortu edo ez olako lotura intensua izen, maten datzu denbora bertze gauz gehiago iteko, edo asteburuetan adibidez, pixket libre xago egoteko, ez?
eta bai, alde hortatik robotak goidu ona. Bai, bueno, sartuko gara Aitor pixo bat jeizteko lekura, eta ikusiko du pixo bat robota nundu zuen, eta jarrituko dugu hor solasean. Bale, berki. Horrelaxe Aitor, turi gara jeizteko gelara edo robota dagoen lekura, eta alaxe da, ez azkenan robota erosteko orduan ere, imaginatzen du merkatuan modelo edo aukera desberdinak izango zirela, eta erabaki bat hartu behar da, ez? Bai, badire, marka diferentea badire, eta gu marka hau kusi ginoen hasieratik eta kusi ginoen funtzionatzen zuela, eta unekin gelditu ginen. Eta egiarran konten gaude, hau aukeratu izanaz, konten gaude, bai. Bai, ez dakitzen matxu urte robota martxan duzuela? 2011an batu zen, hasi ginen 2011ako irailan hasi ginen. Osea, 7 urte inak, 8ko bidean, eta urte guzti hauetan, hasieran gauzak uste duzu izan barrera modu batera edo bestera, baina, urten poderioz ikusi duzu egitan nola den eta konten zaudete. Bai, aspalditik ikusi dugu ongi daiela, eta, egunetik egunera gaten zara ikesten zu ere, eta, 7 urte eta gero, erten alda arras konten gaudela eta funtzionatzen duela, bai. Ez dakienak jakiteko pixka bat, jeizteko robota hauen funtzionamentua nola izaten da? Behi guztiek eramaten dute koiare bat lepoan, eta horregaten du txip bet. Orden hori gaten da grabatzen, behiak egun guztien zehar mugimendu guztiek eta dena grabatzen du, eta une sartzen dela deskargatzen du datu horiek. Eta orden, deiztiaz aparte, lehitzen du datu guzti horiek, eta hortik atratzen du userak, rumia, behia ongi dagoen estomaka ongi funtzionatzen dion, esnean kalitatea ere bai, esnea deitziz bezala, atratzen du esnean kalitatea, orduan adibidez mamitisak eta markatzen du, eta ona duena da, mamitisak markatzen du ez mamitis baduelaik, kasi mamitis heldu zaiolaik, orduan prebenitzeko, da herramienta ona prebenitzeko bai. Eta gero, behiak nahi dulikan etortzen alda jeiztera edo ere ez? Oituratzeko jartzen zaio, egunean 3 aldiz baino gehiago ez, edo nola izaten da? Ez, behia tortzen da bera nahi duelaik. Hau martxan dago beti, eta behia okurritzen zaiolaik, tortzen da eta deizten da. Badute, segun produzioa, badute limite batzuk, gutxi produzitzen duena adibidez, badu limite batzuk ez sobera bortxatzeko, orduan ez dio deizten bera nahi duen guztietan. Baina, printzipioz ez dago libre dago nahi dutelaik tortzeko, edo kargatu esentitzen direlaik, edo tortzen dire bere nahi dutelaik. Bai. Eta bidena barre pentsu pixko jaten dute bertan edo? Bai, aintzinean gaten du komedero bat, eta hor botatzen dio pensue. Bai, deitzi biztertean bera gaten da pensue jaten. Ez duk esaten zenuena, zuen helburua ez dela bakarri litroak eta kalitatea, baizik behiaren ongizatea, eta adibide bat hori da. Ez azkenen behia sentitzen da, naturaltasunez, gogoa dulikan, behar hori dulikan, etorri eta behar hori asetu ez. Bai, horrekin lortzen dena da, behia bere airera ibiltzea, behia libre egotea beti, eta berak nahi duela ideitzi, nahi duela ian, nahi duela egetzan, eta hori dena behiaren ongizatea da, ez? Hori da, gero robotak aberiren bat ematen badu, alik eta lehen moldatu beharko da hori bai, ez? Eta bestela behiak jaitziga bezin dira gon. Bai, alde hortatik ongi dugu, zeren enpresak berak badu 24 orduko beti badago norbait guardian, orden edozein gauz pastentzaizule atxez, asteburuetan, zu beti baduzu guardiako bat, eta alde hortatik problemi gabe, bai. Eta zuek horrela ez duzu horrelako loturarik ez, egunean bitan jaitzer etorri barra, denbora luzea pasatu barra, pixo kontrolatu eta lasaiago bizi. Hoi da, eta denbora gehiago baduzu bertze gauz egiteko, maten datzu denbora gehiago, bai. Behiak aixai hartzen dira, robotera tortzea eta ikasten dute, errez? Bai, aixai ikasten dute hasieran, lehenbizko egunek izen ziren gogorrak aldaketa, baina gero hortik aintzin, mige berriek erditzen direnak, hasten direnak berritik, horiek errexena ikestu dutena. Pensuek beti nola erakartzen dien, problemi gabe, alde hortatik problemi gabe. Bai, errex. Osongi Aitor, kanpokaldean ikusi dugu ere bazka berexi bat, joanen gara arrat eta jarraituko gara solasean. Basan bezala kanporateri gara eta gure atzekalde honetan silo zanja berexi bat ikusten dugu, silo ingabea, naranja kolorekoa, eta usaia sumatzen dugu, zuek ikusentzuleak ez, baina garbi da zer den, ez Aitor? Bai, pulpa de naranja da, eta orain berriki karri dugu, eta probatzeko, aurten gelditu ginen belar gutiago inginuen, eskaz gelditu ginen, eta zerbait komplementatzeko aukarrai dugu, eta probatzeko, zer gise.
Hori da, orduan belar denboraldia beste urteetan baino eskaxago izan du da. Bai, denborak ez zuen hauniz lagundu eta belar gutiago egin ginuen. Eta kalkuletuz ikusi dugu ez dugule aski izango, urrengo kanpaina arte ez dugule aski izango. Eta karri dugu pulpa naranja karri dugu. Pulpa naranja honek ze aportatzen dio pixo bat behiari edo ze aportatzen du razioan? Pues une badu azukre haunitz, orduan energia. Aportatzen du orain neguko gaina energia, pues komeni de. Eta energia aportatzen du honek, bai. Eta zuek zaiten duzu, pixo beste bazkekin batera hasi eta eman? Bai, eguneko raziona adibidez da belar xilotik, 25 kilo buruko, 10 kilo pulpa eta 10 kilo pensu. Eta luzerna ere 2 kilo ematen dugu. Hoi da eguneko raziona behiko. Orduan horrekin. Hoi dena nahazten dugu, karro mezkladorakin dena nahasi eta dena batean ematen dugu. Eta ze konkretukin hundikan ekarria da, enpresa berexi batetik edo? Enpresa da Lleidakoa, berez, bai, eta Lleidatik heldu da, bai. Orduan ikusten duzu gaur egunean ere hazin da bazkatzeko orduan, bazka berriak ere sartzen direla, helburu garrantzitsuena behiak osasuntsu izatea eta ahalik eta hobekin bizi, esnea kantitatean eta kalitatean ematea, eta nola ez, beste helburu garrantzitsua, abeltzainak disfrutatzea bere eguneroko lanarekin, eta ongi ere bizitzea. Aitor, ikusi dugu ongi bizizarela, gustatzen zaizula egiten duzun hori, garrantzitsua da, eta gaztea zara oraindik eta segi adibide izaten, Euskal Herriko beste gazte askorentzat, jendea zartzen ari da eta jende gaztea behar da sektorean, eta zu hor zaudela adibide garbia jendea animatzeko eta bizi modu hau hartzeko. Eskerrik asko eta ongi segi, mila esker. Bale, mila esker zuei eta nahitzun arte. Bigarren atal honetan, Labayenera etorri gara eta badakizue bertan Zubialde patxakak aurkitzen direla. Juan Gamio da guzti honen sortzaile, bertako aztegian gaude, landare zinguratua, eta laxe da ez Juan, neguan sartzear gaude, udazkena bukatzear, eta pixka bate bain zuentzat tenore garrantzitsua ez negu parte hau. Bai, hori da. Azkenin da, urte guzin, gukin dugun lan guzia, oain 3 hilabetez landare guzien muitxu bat dago. 3 hilabete horietan da, lan asko, dena batin, bai. Baten bat behar bada jokoz kanpo arrautuko dugu, aditu izanen du Zubialde patxakak. Zer dire berez patxakak? Patxaka dire sagaz basatik. Mendien dagoen sagaz txiki basati hori, txiki hori. Hori da sagaz patxaka. Eta, Zubialde, nire mintegin iten duguna da, mendin, sagaz basati horiek bildu, behin, alturak eta hilatzuk esotzeko eta distantzi uzik eta despetatuz, eta behin hori deneitekin azik bereixi, erein eta aziak, behin, hori dira sagaz patxakak, okere azik kendu, eta behin, azik erein eta sortzen direliken, iten txugu txestatu. Orduan, txestatzen diren landarik, hanka dute basatina, eta goikoa nahi den bariadek, bestako bariade, lehenoko bariade zadak. Hori da, orduan zure burua da patxaka sagar basatia da, bertakoa, baina barietatea ere, bertako barietateak txertatu, beti ere, bertakoa zaintzeko, ez? Hemen badugu bertako sagar desberdin batzuk, ez? Bai, hori da. Da kontua da, helburua, hanka basatin ebiliz eta gero barietatik bestakuk. Zengatik, bestara aklimatatu daude, gaitzen dako fuestik dire, eta hemen bestan, badire barietatik, aguantia handia dutenak, ekaina ez aguantzen dutenak, hasi udako barietatik, dentiken badago lehenako barietate zadak. Barietate izenak edo zeintzuk izango zen pixka bat, Udakoak dire, gehien bat deitzen dire leheno santun izenak deitzen zuten ez, San Juana,
Santiago, Ama Birjina, gero iraileko Azkumesa, gero udazken gozua, Mokati ere bada, sagat botella, Neusa xuria, bueno, egin asko badire. Orduan, bertako sagarrak altxor bat ditugu, altxor bat dugu, eta, bueno, zuk esan bezala ez, azkenean, zuk afizio handia duzu, baina zure afiziori ogibide bihurtu duzu, eta, azkenean egiten duzu, pixka bat gure herriaren alde lan handia ari zara egiten, baina baita ere, bezeruen zatez egiten duzu, ezagit, jendeak zer eskatzen du? Bueno, bai, zuk esan duzun bezala nik baino, hau ogibide bihurtu dut, gehien bat, gustatzen zait, eta afizio badut, eta gaurko egunin, zeiden pasatzen ikusita, den eskajetik sortzen dute landare guzia, eta ez du konparaziorik ere, hanka, sagat basati batenan sagadatik txestatu eta haren sagadaian, edo eskajetik sortutoko ez. Eta bariedadik zugatantzuna, jendik eskatu, asko neuko bariedadik, zengatik, neuko bariedade hoitan, badire, oain bilo, San Martinetan azaru mildo, eta ekainazte aguantzen tenak, claro, eta holoko sagadik mezkatun ez da adapatzen. Kamaratik kanpo aguantzen dutena, ez? Merkatuan aurkitzen diren sagarra, sagar oso komertzialak dira, eta, ez bat ere naturalak, eta, pixka bat orduan jendek eskaera egiten du, batzuk behar badere patxaka bera eskatzen dute, hanka eskatzen dute gero bereiek txertatzeko edo... Bai, batxut kliente, sagadotegik eta jende partikula da, hanka eskatzen ditena, hola, beurek itxin duten bariedade hori txertatzeko, eta beurek egiten dute txertua, eta hori da, bai. Eta beste batzuk eskatzen dute zuzenean hankari txertatua barietataren bat, kasu horretan ze adinako landarea saltzen duzu? Txertatua saltzen du generalin 3 urtekin edo 4 urtekin, bai. Landarea jakusten duzen bezala, landarea ina, bakotxak ze altura nahi duen puntat hori moztu, eta behin estruktura ematen hasitzeko, bai. Eta ikusten ari garen bezala, landare guztia badute ez, etiketatxo bat, non agertzen denez, pixko bat ez zugalde patxakak, eta azkenean zu legalki dana registratua duzu eta hor agertzen da dana ez? Bai, azken finean etiketan alde batean joaten da, nire enpresako datuk eta izenatori eta gero pasaporte fitosanitarioa. Sanidadik eskatzen duena, hau da gaitzik gabe doaila landare hau, ziurtagiria, eta gero bestaldin landaren ze klase den, hori nik eskribitzen diot, eta hori da bai. Orain neuko tenore 3 hilabete hauetan, abantaila da, ikusten ditugu sustraia agerian landareak, guain da tenore, landareak hartzeko bekio eta ez sufritzeko, oraintxe da, ez? Bai, hori da, landarek guain izeadia gelditzu dauke, landaren movimentu guzik guainin badiren neguen. Otsaia bitazte, eta landari etzaio deus ere pasatzen, egun bat pixko bat kanpo negonagatik, nonte ezetasuna badun, landarea transplantatzeko hori da egokia. Zuk landareok ateratzen ari zara, salmentarako prest, eskaera horiek asetzeko, baina zuk aurtengo ez duzu bakarrik pentsatzen, baizik eta behar baldin 3 urteko landare saldu, makina martxan jarraitzen du eta zure zikloa jarraitzen du ez, funtzionezen. Bai, hori da, azkenin nik aurten saltzen txuten landare hori dire, joan den 4 urten hazi ere inuna eta ziklo hori ez, eta karo, nik guain aurrera begira, ere bai, hemendi 4 urtetarako berdiz haziak erein eta zugatzen duzun bezala da, hau ez da aurten egin eta aurten saldez ez, hau da luzerako 4 urteko, 3 urteko ziklo bat segituzko lana. Eta, ez dakite bezeroak nungoa diren, Nafarroko dire edo Euskal Herri osotik etortzen zaizkizu? Egia da Euskal Herri gozitik, iparraldetik bastante, Bizkaiatik heldu zaizkit bastante, Arabatik bat obertzere bai, Gipuzkoatik ere bai, eta hemen ingurutik ere bai. Eta baina Iruñaldetik ere hasi zaizkit etortzen bai. Denetik pixko bat, denetik. Hori da, zailena izaten da behar bada ezagutzen ematea, jendea jakitea zer eskaintzen duzun, eta behin ezagutu ezkero eta gustora honezkero zure landarekin, ate guztiak erekiak. Tortzen diren klientia da gehien bat badakila ze bilatzen duen. Nahi du oina basatitikan. Ikusi du, ze esperientzia badu erositeko hanka komerzialoekin, eta gehiena etortzen den guzia 189 da
heldu daia hau bila, hanka basatia duna bai. Ongi, badakigu ere, txertuetan ere aditua zarela, neuko parte honetan txertuak eratzen dire pixka bat, udaberrian hasiko dire berriz ere, eta orduan berriz ere aukera izanen dugu bertaratzeko eta pixkotera gutxiko diguzu txertu motaren bat. Ongi da ez, txertuak egiten jakitea eta ohitur horiek ez galtzea. Bai, azken finin, nire lanan 150 da txertaketan dago edateko modun ez, orduan, ikasi, nahi ikastea tokatu zaitez, hontan egiteko, eta, eta oainik nire ikasten, bai. Ongi, Joan, uzten zaitugu zure mintegi honetan lanean, eguraldiak laguntzen du azken aldean, eta aprobetxatu, gero uriak ere etorriko dire, eta bitartean, espero dugu landare guzti hauek saltzea, eta jendeak gozatzea ez, bertako landaretaz, eta Euskal Herri honetan, alik eta, landare gehien bertakoak izan ezkero, badanontzatu be. Bai, hoxe da, zugaten duzen bezala, azkenin jendea disfrutazila, eta azken finin da, landare horiek patzen txuna da, azkenin da proiektu bat luzerako, 80 urtetarako. Hau ez da 20 urtetako, ez hau daia proiektu bat behin landatu eta lana ongi egiteko. Horrela, esandakoa, eskerrik asko eta hurrengo bat arte. Bai, eskerrik asko zuberi. Hirugarren atal honetan badakizue gure herri hauetan baso haunitz izaten dela eta herrientzat ere diru sarrera garrantzitsua izaten da udalentzat, basotik ateratzen den egur hori saldu eta udalentzat edo herriarentzat etekin batzuk ateratzea. Oraingoan Garrarekin gaude, bera Nafarroko gobernuko basozaina dugu eta bera hortan beste lan askoren artean, beraien lana hori izaten da, pixka bat hori dana kudeatzea. Eta alaxe da ez, Garra, azkenean, badakigu Euskal Herri mailan baso asko dagoela eta baso horiek diru sarrera batzuk suposatzen dute, baina erabaki behar da zer bota, zer arbol ateri, nola saldu, eta hori badu salsa deixente izaten da, baina zu saiatuko zara ez pixka bat ikusentzulei azaltzen nola izaten den prozedura hori dana. Bai, hori da gortako gaude, eta Euskal Herri mailan eta hauniz lekuten, hemengo sistema arrazabaldua dago, eta gauza da, ze mendi markatu, ze espezia markatu, zenbat markatu, pixka bat da gure lana, baina hortako badugu txuleta bat arrazona, dela deitzen duguna proiektu de ordenazion. Udal bakotxakoa du Nafarroko gobernuak egin duen proiektu bat, eta proiektu de ordenazion hortan deitzen digun hortan erten daku garbi, eurrengo 10 urtetan ze markatu behar dugun. Da proiektu bat, tutxo handi bat, proiektu guztia bezala, eta bada atal bat, erten duena urrengo 10 urtetan nola tiratu behar dugun eta zen markatu behar dugun. Aurten adidez, Baztango kasuan belate inguruen markatu behar dugu, eta hartzen dugu plan ordenazioen hori, urrengo 10 urtetan zer markatu behar dugun, eta hartzen du aurten 2018 ze tokatzen den. Errantuten bezala, belaten tokatzen da, dire 20 hektarea inguru markatu behar ditugunak, eta orai hortan hasiko gara. Adibide konkretu horretan, 20 hektarea inguru belatekoak terreno hori dena, zeinen terrenoa dire? Horiek dire, plan ordenazion honetan, dire, aigara solasen beti terreno komunalen kontu. Terreno partikularrak sartzen dire bertzeleku batean. Hor dire dena terreno komunalak. Osa, udaleko terrenoak. Edozein herriak baditu bere lursaiak, bere basoak, eta, berak pixka bat erabakitzen du, igual behar bada orain da momentua diru pixka bat ateratzeko baso horretatik, eta esaten aldu Nafarroko zaizu espezu, bendikan arbol hauek txikisko daude, pixka bat ere hori izango da adostuko dute pixka bat, ez? Bai, hori honitzetan gertatzen da, bai. Gero, egurran mundua arrazaia da. Momentu honetan aritza mendikanoa arrazongi dago, eta hemendik igual 6 abetetara arrazgaizki dago. Eta orain dela urte bat ere ongi zagon, orain dela 2 urte gaizki, hori biltzen gara goiti, behiti. Orduan, importantea da, probestea momentu hori, auge baden momentu hori, edo merkatua ongi dagona saltzeko, probestu behar da. Eta nahiz eta plan de ordenazion nahi petu dutena, ez badu erten mantxa puntual batean sartu behar dugula, baina ikusten badagola demanda saltzen aldela ongi, hartzen dugu ordenazioetik aparte eta sartzen gara mendi horten eta markatzen dugu, problemik gabe.
Hori da, bueno, aixa esaten da, 60 hektarea, eta 60 hektaren barruan arbol zuhaitz asko badire, egur asko dago, eta, bueno, zuekin behar duzuena da, azkenean da, markatu ze arbolak bota behar diren, eta ez bakarrik markatu, baizik eta gutxi gora bera, bota behar diren arbol guzti horiek, azkenean zenbat egur dagoen hor, gero estimazio bat, aurre ikuspen bat egiteko, bueno, ze diru ekartzen alduten, ez? Bai, hoi aurretik ja, plan de ordenazion horretan, heldu da, nola markatu behar dugun. Ke tipo de korta erraten den bezala, egin behar dugun mendi horri. Eta plan hortan, heldu zaigu, ez da sakto heldu, baina más o menos heldu zaigu, hektarea bakotxan zenbat metro kubiko aterako diren. Eta zenbat diru aterako den ere bai. Baina diruarena da, izaten da beti zalantza, zeren orai aipatu duten bezala, momentuntan merkatu dago modu betean, hemendik 3 hilabetetara orai badugun eritasun honekin pinuaren aferakin eta ez dakit nola egongo den. Printzipio suposatzen da, momentuntan kriston demanda bada eta ongi egongo dela, urrengo hilabetiak eta urrengo urtea ere bai. Baina hemendik urte terdira, 2 urtetara nola egongo den gauze, ez dakigu. Ez da erresa, ez da erresa. Bueno, baina garbi izan da nola funtzionatzen duen pixka bat, orain sartuko gara pixka bat gehiago basoan, eta ikusiko dugu pixka bat azalduko diguzu, markaketa hori nola egiten den. Vale, arrazun. Sartu gara basoan, garra, eta bueno, hemen ja demagun lursail komunal honetan, proiektu horretan agertzen da, egurra atera bardela hemendikan, baina ikusten dene bezala, dire arbol batzuk potolago direnak, beste gaztetxoak, eta bueno, danak ez dire bota behar, ez? Hor sartzen da zuen lana ere, ez? Bai, hor dago, gure lana hor dago, ez? Erabakitzea ze arbolu moztu behar dugun, zein markatu behar diren, eta zeinek gelditu behar diren. Hor da, gure laneko parte bat igual zaiena, mendi ongi gelditzeko, eta pizketa ardura gehiena dugun, ez? Momentu horretan erabakitzea ze arbol gelditzen den. Dena den, markazionea etorri baino lehen, gu eitzineko egunetan ja pasatu gara ere montatik, behiratu dugu dena, eta ja erabaki dugu nola markatu behar dugun. Hor badire, haunit kriterio, ez? Baina ja, pixka bat, mendian ibilita, buelta temanta, iten dugu ja eskemo bat urran, eta ja pentsatzen dugu nola egin behar dugun. Ordu, ja erizpidea markatu dituzue, eskema hori ina duzue, eta orain geratzen da, praktikoki ja markatzea, ez? Markatzea, eta ez da bakarrik markatzea, baizik markatu duzuen hori ere, gutxora bera, zenbat egur den ateriko den hortikan, ez? Hasiera bateko proiektu horretan zena, proiektu horretik realitatera, ze alde izaten alden. Bai, proiektu ordenazionean azkenean da idea bat egiteko. Idea bat hurbiltzen dela nahiko desente, baina realidadea ez da. Realidadea da guk hartzen ditugun datuak eta gero hori da reala. Hortako da markazionea. Markazionea eta datuak hartzen ditugu, gero hau realidadera pasteko. Demagun garra, ja zure ondoan duzun argol hori, ederra da eta markatzeko moduan dago botatzeko, ez? Bai, hau arraz erresa da. Normalen tortzen gara 3 persona, Nafarroko nuko guarda bat, eta gero udaletik 2 peon. Batutan tortzen da peon bat eta guarda, edo 2 peon. Gauza da, gure lana da, erabakitzea ze arbol mozten den eta zein gelitzen den, eta erraten dugu peonai ze arbol markatu behar den, eta berak hartzen du aparatu hau deitzen dena fortipula, eta hartzen dio arbolai diametroa. Hartzen du gola, eta hemen batzen du 38. Orden, peonak nire hartzen dat, ze diametroa den, 38, eta nik hemen nire tabla hontan apuntatzen dute 38. Eta bertze peon bat, eta markatzen dio hemen zuritxe bat, kentzen dio azala hemendik, eta gero azpitik ere bai, bi aldetik, gainetik eta azpitik. Eta azpiko aldetik, azala kentzen dionean, baten dio kuñoa. Hemen da, Nafarroko kuñoa batzen duena, Nafarroko gobernua. Eta ja arbola gelditzen da, ja ofizialki markatua ja. Eta gero berte katxarro batekin, deitzen digune bertex, hartzen digu batzen dugu hemen, eta hartzen digu arbolan altura. Eta ja, datu horiek denak hemen apuntatuta, ja badakigu esakto arbolak zenbat kubikatzen duen. Orduan, diametro horren azalera aterita, bider altuera, volumena ateratzen da. Hola formula bat, ez da inerresa, badira gauz gehiago. Koefiziente morfiko eta gauz gehiago, horten ez dugu sartu bat.
bueno, gauza da, datu horiek denak hartuta, ja, atratzen dugu garbi zein den arbolaren kubikazioa. Kubikazioa solasten garelikan unitate batera ematen da, ezagite baso gintzen metro kubikotan solasten zarete edo zein da volumenaren unitatea? A ber, badira unitz, guk markatzen nahi garelaik gure negurria da metro kubikoa. Arbola xutik dagolaik. Gero ja, etzanta dagolaik eta piletzen delaik, hori erabiltzen da berte negurri bat. Hori erabiltzen dire estereoak. Metro kubikoak eta estereoak ibiltzen dugu. Eta gero pisuak ere bai, toneladak ere bai. Hiru unitate horietan ibiltzen gara beti. Metro kubikoak, estereoak eta toneladak. Toneladak da aldatzen da pile bat. Arbol bat botatzen duz orai, metro kubiko arteko arbol bat, eta pisatzen du 1000 kilo inguru. Orain, gaur botata, Eta hemendik 8 hilabetera pisatzen du 600 kilo, 700 kilo, segun zarbol den. Galtzen du egunetik 40 inguru horretan. Txopoak galtzen du gehiago, bagoa gutxiago, baina galtzen dute haunit. Ongi, bordune azaldu duzu nola markatuko zen arbola hau adibidez, eta gauza bere izango zen, lursai osoan markatzen joan behar dien arbol guztiak, zuen txuleti hortan, listado hortan, dana markatu duzue, eta gero kalkulak egin, ez? Oida, hemen txuleti honetan apuntatu dena, eta gero posatu bulegora, eta bulegoan datu guztiek sartu ordenadorean, eta, hoi guk igortzen dugu Iruñera, Nafarroko gobernuko teknikoai, eta Iruñeko teknikoa egiten du sumatzen du dena, eta egiten du valorazio ekonomiko bat, eta valorazio ekonomiko horrekin igortzen du udalara. Ze udalaran markatu diren arbolak leku urtara. Eta, ja udalak badaki hori dana zenbat diru ekarriko duen, gero beste mundu bat izango zenez, hori gero subastara ateratzen den edo ez, edo nola saltzen denez. Bai, Nafarroko gobernuko teknikoak igortzen dutelaik tokatzen den udalera valorazio osoa, gero udalak hartzen du eta egiten du subasta bat. Hor badira uniz modu, igortzen du portal de kontratazionera, ero segun zenbat metro kubiko batera diren deitzen ditu 6-8 maderista, badire uniz metodo. Normalean, gero eta gehiago, egiten dena da, igortzen dute portal de kontratazionera, eta hor badute eskubidea aukera sartzeko maderista guztiek, sartzen dire, eta hor egiten dute oferta bat. Eta oferta hoberena egiten duena, horrek hartzen du mendia beretako da. Horrela funtzionatzen du basogintza, pixka bat, Nafarroako gobernuaren ikuspegitik, garra hori dugu, basozaina dugu, eta hortara dedikatzen dira beraiek. Eta, gure helburu izan du da pixka bat, jendeak garbiago izatea pixka bat, baso asko bada, baso horreri zeetekin atatzen zaio komunaletan, eta diru iturri horiek udaletara nola etortzen diren. Zuri garra, eskerrak eman, nola ez, azalpen guzti hauek emateagatik, eta aurrerago berriz ere elkarrekin egonen gara gauza gehiago azaltzeko. Eskerrik asko eta ondo izan. Guri egiten daiku azkenean, jendeak gu servizio publiko bat gara, eta jendeak jakitea nola egiten diren gauzek, nola gestionatzen diren, importante ez, azkenean dire rekurso batzuk denena direnak, eta ze prozesu izaten den mendiekin, momentu enten eta aspalditik funtzionatzen da, azkenean, igual 60 urte edo gehiago, sistema berdine dela Nafarro mailan. Benetan interesgarria eta esandakoa, eskerrik asko eta beste bat arte. Bale, zuei, venga, arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!